Atxaldeon, eta ongi etorriak lan eder honen aurkezpenera. Ni Jon de la Cruz naiz, Nafarroako dantzari biltzarratik heldu naiz, eta Nafarroako dantzari biltzarratik uste dugu dantza inguratzen duten alderdi guztiak bultzatu edo abestu barra direla, bai musika, bai historia, bai arropa, testu ingurua delarik, eta horrengatik iruditu zitzaigun lan hau bultzatu biharrekoa zela, eta Nafarroako gobernuak bota zituen diru laguntza batzuk baliatuz lan hau aurkeztu zen, eta Nafarroako gobernuak lan hau hautatu zuen diruz laguntzeko. Eta deus gehiago ez, bakarrik eskerrak eman alde batetik Nafarroako gobernuari diruz laguntzagatik lan hau, eta nola ez, eskertu Baztango gaitariak egin duten lanagatik. Erran baitut Nafarroako dantzari biltzarrak bultzatu duela lan hau, baina berez lan egin duen jendea hemen inguruan duten jende hau izan da, eta eskerrak eta zorionak egindako lanagatik, izan ere lan ikiak ematen duten lan hauek lan handiak dire herria bizirik irauteko. Etzan dira jaiko erago. Ongi etorriak, esker mila honitz. Hemen gurekin arratsaldea pasatzea erabaki zuen guzti-guztioi. Euri jaidu kanpoan, orduan ez da plantxarra, hemen liburutegiko babesean elkartzea. Gainera ziurrenera gure soroek eta ederki eskertuko dituzte, gaurko erauntsi hauek. Erdizek ere eskertuko dituzke, baina hori ez da kontua gaur. Eta baita ere barkamenak zenahiko hartuak dituzaigun maila ez, denak gizonak izanik, emakume baten utxunea ere agian hemen somatzen da. Pixkatean, hauxe da, Espartinen aireak disko liburua, liburu diskoa, aurkeztu beharrekoa. Nik hemen galderak eginen ditut, eta nire xedea da nolabait hau bilakatzea lagunen arteko elkarrizketa goxua, eta zuek ere lagunak zaretenez, edozein tartetan norbaitek zerbait erran nahi baldin badu, besua goratzearekin ere nahiko izanen luke, pixkatean, ez? Hemengoen hitzak eta zuen hitzekin, nolabait istorio, borobilago bat edo osatzeko xede horretan, ez? Diskoa eta liburua da, liburua eta diskoa da, hori horrela izanik, bi hanka ditu ez, istorio honek. Eta batetik hasi behar, eta iruditzen zailagian liburutik ere, bintzat liburutik hasteko gogoa dut nik, eta hortaz liburutik hasiko naiz. Ikerketa lan sakon bat sartzen da, liburu txiki honetan. Liburu txikia zela, agian neurrian baina hemen gordetzen diren sekretuak itzelak dira. Eta nolabait hemen dagoen korapilo guzti hori da, ea noiz, ea nola, joan zen errotzen, ze hausartuko nahiz erratera errotuta dagoela jadagaita hemen Baztanen, baina pixkatean historia hori guztia da liburu honetan ederki aski erakusten dena, ez? Ederki aski detaile unitzekin, anekdota txiki horiekin, eta irakurtzea bera ere plazerra da. Erran ditu, norbaiten ozpat liburu hau eskuartean baldin badu, joan dadila polik irakurtzen. Ze 11 kontu ikasteko eta beti aitzakia eta arrazoia ematen du, ez? Patxi zuri botako izan, nahitzeko galdera Mikel eta Josebaren baimenarekin. Horixe da, nonbait ematen du, ziduitzen zaigu gainera ez, gaitarien ez dela hemengoa. Gaitak musikaz gehiagi ez dakienari gaitak gehiago iradokiko dio Lizarra bezalako toki bat, ez? Baina bain ere bada, gaur bada. Agian iraganean ez, noiz izan zen gaitarentzat sikua Baztan eta hortik hasiko gara, zegerora, bukaeran aipatzen badin badugu, igual liburuare bera galdera bakarren erantzunen dugu.
zer da pixkatan hori ez? Jakin eta argitu nahi izan duzun hori ez? Bueno, azmentan soinu tresna gara, gaita dantza utziko dugu alde batera, gaita soinu tresna gisa, bere historia uste baino zabalago da. Uste inuen azmentan, 20. azmentan hasi zintzela, zautzen ginuen argazki bet, eta ikusten ziren hor gaitari batzuk hemengo bandakin jotzen. Baina, hasi ginen pixket lekuek begiratzen, jendeakin egonez, galditen, eta gero aldizkari zarrean behiratzen, egunkari zarretan, hemen Salamonten ere ibili gara, zenbait liburu dakatzen, eta gero herrietan ibili gara, kontuetan, herriko kontuetan begiratzen, eta horra harpatu izan dugu dato batzuk nahiko garrantzitsuak, ez? Eta lehenengoak, hasten dire, 1808 urtekoak, lekauzkoak dire. Ordukoa da arduan lehendabiziko aipamena nolabait idatzi, edo artxiboetan aurkitu duzuena. Kontuten agertzen da, pagado a los gaiteros. Naiz oroitzen zenbat Real de Bellón momentu enten, 80. Hori haunitz, da gutxizten do. Ez dakigu. Eta, karo, orduen hasten da, eta, karo, beti ikusi behar dugu datuak ere, kontesto historikoan zenen, hemen, zukarran duzun bezala, gaita ez dakit nongoa den, baina hemen hasi zen orduen edatzen, datuen arabera, ez dakigu aitzinetik, ez dugu ustez. Eta, kontuen ibili behar da, hemen gaudela txistuin munduen, ez? Eta orduen, importantea zen guretako jakitia kartzen ote ziren gaiteroak, gaitariek txistularin ordezkatzeko, edo nolapait ere bestak edertzeko gehiago. Eta lehenengoak garbi dago bestak edertzeko zirela. Oiniken ikusten dugu lekaro zen, ikusten dugu hango damolinek, orai txistulari ekartzen dugune, bordainketak, eta ikusten dira plaza nahiko fijoak, beti txistulari bera, edo beti txistulari pagatzen zaio urtero. Eta bat-batean gaiteroi taka, sosa, ez? Eta orduen, beste batean agertzen da, lekaro zen ere, ja 20. azmentan, pagados al gaitero. Bat. Eta, al gaitero, baina bat bakarrik, gaita dultzainakin bat, nahiko arraroa. Nahiko arraroa da dultzainero edo gaitero bat bakarrik egotea. Orduen, bai, bateko bratu izin zuen, gero partatu izin zuen, pentsatzen dugu, baina gaitero. Eta gero hasten gara, prezioa ikusten, eta, klaro, doblia eta gehiago zen. Orduen, datu horiek, gaitero ze gaitero klasei. Kornamusa xirularro jolea, edo gaita jolea ote den. Horren edut, aztertu behar da non gauden. Hemen ez dago lako ohiturik, baina garai artean ere gaita dultzainen ohiture ez zagon. Testuak interpretatu behar dire datuak. Eta ikusi behar da, bere egoera... Izan ere, liburu horretan, kontakizun horretan, ez? Horrelako xelebrekeriak edo datu zehatzak, ez? Aipatzen dira, ez dakiz zein da letxetan, ez dakiz zenbat sos pagatu zitzaiola, ez dakiz nongo musikariari, ez dakiz herriko urte hartako bestetan zein zen programa, eta hor zehazten da, ez txistulariak, gaitariak, edo denatalakoak nortzuk diren hor. Iruditzen zait ere, eta hori azteritez aia Mikelek edo Josebak, Patxik ere erantzuten aldu galdera, ez? Baina nolabait badela, hor takakotxen artean diot, kanpotik etorritako zerbait, hemen jada daudenen kontra daugin dezakeena, ez? Do kompetentzia, do ez dakit txistua hemen guazen, do hemen jada soinukatzen zena zen, eta aldiz horrelako soinu batzuk kanpotik etortzen direnean, ez dakit horrelako nahaste, borrasteak edo sortzen diren, ze horren berri behintzat bai iradokitzen dela, ez? Hor egindako
irakurketa horretan, ez dakit norbaitek errantzuen gaitaren soinua bazela ez dakit, gaizto baten marmarraren parekoa, eta horrelako zerbait, ez? Bai, bueno, aipatu bezala, Oigarren mende hasieran, ere bai, etorri ziren gaitariak, ez daude herriko kontu liburuetan apuntatuak, baina prensa zaren ikusi izan dugu, eta adibidez 1908an izan zen kriston polemika, benpin egunkarien artean, gero herrian ezagigu, gaitariek garri zirelakoz, eta, bueno, ezten zutelakoz, zer repertorio klasietzen zuten, repertorio hartzen zuen neskata mutilen artea bukitzea, balsa eta gauzoiek ez, horren, bere garaian bai ekarri zituela polemika batzuk, eta, bueno, bazien dantza agarratu lotu zaien gustatzen, eta beste batzu bai, gazteek nahi zuten, bueno, horren bai, bazien bere gauze, torre zela musika berriek, beste repertorioa, beste dantzak, eta, bueno, pues, izan zen txoke pizke soberazki. Nolabait orduan, ez dakitez, pekaturako arrazoi gehiago ematen zuela, ez dakitez, berte dantza sueltoetatik edo, binakako dantza, bueno, ez, pixkatan larruen itxaste hori edo albitetzen zutenak, ez, edo ez dakit. Karo, hori guztia, orduko zera hortan begitu behar da, ez, agian orain, ez zaigu horrelakorik iduitzen, orain agian gehiago iduitzen zaigu regetenak edo sortzen duela horrelako kezka gaur egun, ez? Baina, karo, azken buruan ere, beti gertatzen da, ez? Zerbait berria denean, berri horrek bidia zabaldu behar du, ez? Bai, eta orden, bueno, denbora horietan, segurazki, igandero horietzen zen tentsune, eta hor, pues, mutilantzak eta fandango batzuk, baina denak ukitu gabe. Eta gaita eta repertorio berri hauekin, tozen ziren, mazurkak, polkak, balsak, abanerak eta holako gozte, eskatzen zela ukitzea ez, horrek hartzen zen, lehenako moralisten dako, gaitze bat edo. Joseba, zuk zuitzik hartu nahi edo? Bueno, eskatzizkero bai. Ez, nik sartuko nuke behar bada kaputxinoak, ez? Lekauzko kaputxinoak. Hor, baziren fraileak, pixka bat, nire ustez, gaita proiektu, gaita dantzaren inguruan zer ikusi handia dakatenak, nik uste, patxik agian hildo hau jarraituz hobeki esplikatu dezake, baina bai ematen dire kanpotik heldu diren soinuak, eta Mikelek errandun bezala, balsak eta bat bestea elkar hartuz dantzatzen zirenak, eta garai hartan, kontestu horretan jarri ezkero, ikusi behar dugu, ez zela oso ongi ikusia, eta, karo, orduan, sistemaren pixko nolindorakoak eramaten zuten horiek, eta kartean Eliza, bertze behin, hor dago, eta nire ustez, guen ikusten dugu, egin ditugun investigazioanetan ikusten dena da, saiatzen direla bideratzen pixka bat, hori, dantz horiek nola ez plazatera, ez permititu plazatan nola nahi dantzatzea, erran berdare bai garai batez, hori gaizki ikusia zela, eta soroetan dantzatzen ziren dantzak zirela akordioak ekartzen zituen soinu hauek, baita gaitak ere, eta hortze hasten dira pixka bat, nola hori ebitatu, ez? Eta nola zerbait ere dantza lizuna edo deitzen zioten, agarratua edo deitzen zizeuden dantza horreri, eta nola bideratu zezaketen hori, ez? Eta horazten dire pixka bat, praile hauek bideratzen, nunta, gure ustez, dantza hau, ez? Azkenian gaita dantzan bilakatzen den hau. Zergit batxitzuk, pixkaten ikertu duzun hori ez, duzun ez pixkaten nagusia. Zenbatera izan zen handia eta luzia eta zabala, Elizaren itzala, eta dakitez, zehazkiago igual, lekarotzeko frailei ere aipamena egin beharko zaie, ez? Dakit kaputxinoak, zer diren fraile? Bai, kaputxinoak. Bai, ikusi izan dugu, idatzietan taula, lehenengo orkesta, Lekauzko kolegioa zena. Musika egiten zuten, musika klasika eta beste
kompositore importantenak, dutzen zuten lehenengoa ziren. Baina, bueno, Lekauzko kolegioa eta kapotxinoa bazuten animeleko eragine hemen, ingurunten, gainetik bakarrik zuten Vatikanoa, bazuten animeleko sospile manejatzen zuten, eta bazuten jendeak kategorizko maisuek, ez? Eta, bueno, Espainialdetik lortu zutelaik halako independentzia bat juridikoa gise, gizun barnekoa, Vatikano zuzenduta, hartu zuen animeleko prestigioa kolegioa, eta Espainiatik eta beste lekutik, hartzen zuten el centro del filibusterismo vasco, eta, bueno, baina izan dute animeleko eragine, ez hemen, baizik eta Euskal Herria mailan. Bai, erran daiteke, aita Hilario Lazaranek nolabait ere markatu du, ze izan behar den Euskal Herrian, Euskal dantza honestoa, dantza garbie. Zer dagoen baimenduta eta zerrez, zer dagoen baimenduta eta zerrez, edorlako zerbait ez, pixkaten. Bai, 19. mendean izan zen sekulako aldaketa soziologikoa ziudadetan, eta izan zuen eragin bat herrietan. Herriko jendea hartzen zituen eredu gise hirietako divertitzeko moduek eta musikak eta hola, eta alde batera hasi zen hemengoak uzten. Jakin behar dugu dela gerra karlistak, eta hemen badago sekulako enfrentamentu bat, ez? Eta gerra karlisten garaietan pastu ziren, aldaketa hori izan zen, hirietan, herrietara iristen zen, folklorea gantzen pikutara, eskora gaten zen Maldabiti, eta dena guztien nahi zen, eta hasten ziren dantzalotuek, hastion Josebak aipetu den, dantzalotuetik eten Kordionakin, Kordiona etzen plazara iristen, oiniken, bazterretan egoten zen, bentetan, ferrokarrile hasi zelaik, 1916 inguru orduen sartzen da hemen, baztan aldera Kordiona, lesakan jazagon aurretik, baina eta horiek ekartzen dute beren moda, Kordiona da dantzal lotuen embajadoria, eta infernuko auskoa, aipatzen diote, eta, bueno, azten dire gauzek aldatzen, eta hor dago sortu zen garai hortan ere Euskal nazionalismoa, eta nolapait ere nazionalismoak zuen bat Eliza Katolikoen diktadoekin. Orduen sortu zen 1927 urtean txistulari aldizkaria eta Euskal Herriko txistularien elkartea, eta jarri zuten txistulariek moralitatea, plazain moralitateen zaindariek. Orduen hasi ziren txistue indertzen garai hortan, Euskal Pizkunde garai hortan, hasi zen txistue indertzen, txistularik aldizkarien ere beti konsignamatzen, ez jotzeko gauzek zitine, jotzeko fandangoa, jotzeko porrusaldak, jotzeko dantza etzinen alotuek, dantza laixoak. Jota eta porrusalda sartu zelaik, Jota Andaluzietik, Levantera, Aragoiera, eta gero azkenean Euskal Herri iritsi zen, porrusalda torri zen Inglaterratik, kontradantza gise, eta kontradantzak horiek, lotuek ere izaten ziren, bihurtu ziren porrusaldak. Balsak ere, txistularien errepertorioak jotzen zuten, heldu zen musika guzie, hiriko txistulariek. Balsa, denetaik. Baina bapatian, hasten da txistularien prozeso restriktibo bat, murrizketa bat, hasten dire bapatian, ja ez dute balsak jotzen, eta balso horiek zirenak, hasten dire abiadura gehiago ematen, eta bapatian bihurtzen dute fandango edo jota gise. Eta kontradantzak eta hasten dire porrusaldera. Gu porrusalda, bertzelekutan erraten dute harin, eta baita ere Bizkai dantza, Bizkaitik edatozelako Euskal Herrien, Inglaterratik torritea. Orduen, kontesto hortan, ikusi behar dire, gure txistulariek,
baztangoak hasten direla beti bezala, mutilantzak, sokadantzak, jotak, porrusaldak, dena ukitu gabe. Eta bapatean hasten dira, hau da, 1924 urtean hasten dire hemen, bi txistulari, Antonio Lizalde, Mauricio Neita, Arizgunen jotzen, txistulari ofiziala, Erratzun Goxeteletxea, biek elkarrekin, hasten dire bakotxa bere herrien, jotzen eta ematen dute pauso bat. Klarinetea indarra zuen, eta hasi zuten klarinet txiki bat, rekintoa, hor ikusko duzaren mai gainean, rekintoak hasi ziren jotzen. Eta horiekin batean, jotzen zuten baita ere jotak, porrusaldak, baita ere, gauze beretsuek, baina baita ere hasi ziren zerbait berri jotzen, gaita dantza. Lehenago etzen dantza bat, gaita dantza. Eta zertaz gaita dantza? Gaita dantza da, bikoteka dantzatzen den dantza bat, dantza honesta, ez dire bikoteak eskutik hartzen, eta dantza inoxente bat. Eta noiz jotzen zen gaita dantza? Txuntxunian, baina ja ilunabarrean. Ja mutidantza, sokadantzak, eta bapatean musike polite hori rekintoakin hasten ziren, zera, gaita dantza jotzen. Dantza honesta hori. Azkenean, zertaz jotzen zuten hori. Nork erran zuen, nondik atrazen dantza hori. Nork erakusten zituen. Badakigu, Teletxea eta Elizabeth jotzen zuten rekintan. Baina, erakutsi edo asmatu norek. Eta hor ikusten dugu, Aita Hilario Lazaranen esku dagoela, erakusten, sortzen mugimenduek eta hauek dantzatzen. Erran dezakegu gaita dantza, ine dela, balsaren antidoto giseko dantza dela. Ilunabarrian dantzatzen dute bikoteak, eta dantzatzen badute gaite dantza, ez dute balsik dantzatzen. Eta gaiten dantzen ondotik, berriz jota, porrusalda, eta biribilketa pañuelokin. Gaita dantza aipatu duzu, erran bezala liburuak hori du ez, oda liburu da batetik disko ere bai, eta disko horretan biltzen diren piezen artean gaita dantza dago, ezta? Nik Josebari behintzat, behin liburuaren inguruan hitzeiten hasi zenean horrela, ulertu nion, agian oker naiz, oker egon nintzen bera, agian bilak oker ez, mino bai ulertu nion, gaita dantza zertzen eta azaltzen hasi zenean, nolabait iraganean, eskualdeko herri guzti hauetan dantzatzen zen dantza zela, oraindik ere baztanean hainbat herritan dantzatzen den dantza dela, baina izan zitekera lasai aski lantzeko zortzikoa bezala ezagutzen den hori bezain ezaguna. Eta nolabait diskoak nahiko lukeela lagundu, zenunbait dantzatzeko erraxa omen da, eta diskoari esker ea baita ere natural, lantzeko zortzikoa zabaldu den bezala, zabaltzen den, gure herriko plazetara ere, gaita dantza hau ez. Bai, ez un ententzio. Esplikatuko pixka bat, zer dagoen edukian daukagu bi suit direla gaita dantza, hemen gauden gehienok ezagutzen dugun hori. Ja izan ere guk baditugu 21 urte hau plaztak jotzen dugula, gure aintzinetik ere bai Patxi berak bere aita zenakin, eta klarineteakin eta jotzen zuten hauek. Eta zuk aipatu duzun dantza hau da, Legasan, nik uste agian utziko dugu geroxialako, hau komentatzeko. Bai nik uste itzegin barko genukela gaita dantza pixkat suite horren inguruan, baina ere bai dago, edukia botako dut, eta dago ere bai Eliznoko jota. Jota eta porrusalda batzuk. Orduan, azkeneko kolofoi gisa sartua dago zortziko hau, eta permititzen badiazu utziko dugu pixka bat gerorako, hau azaltzeko, bai? Ongi da, orduan suspensea, bat nahikoa tontue dela, onartu ondoren, ez? Bino, lasai, ere zuzentzeko aukera bada. Dena dakienak, bizitza tristea du. Pixkatan,
gustatuko litzaidak jakitea behintzat hori ez, noiz eta nola eta hasten zareten hori ez, horrelako lan bati, bueno, lan honen beharra ikusten ez. Zorain egun politia da, hemen dago, mai gainean, orkesteko moduan, bino, horrelako lan bat ez da egun batetik bertzera sortzen. Nola izan ziren ez, lehendabiziko atxaiek. Bai, bueno, igual gango gara, igual atzera, nahiko atzera, baina gu sortu ginen, Baztango Gaitariak taldea, Baztango Gaita plazetan bizket edatzen. Ez orden, 1939an bakarrik dantzatzen zen, arizkunen, ofizialki bestetan, tola. Orden, uste ginen utxune bat bezala hor, eta bueno, orden, ikasera du gaitan, eta denago klarinetekin duzen zen, baina gaitakin hasi ginen, eta hori, hortan hasi zen pixka bat, eta gero da, urte gutitetara, eldun urtean ingotugu 20 urte, Amaiurren, Nekauzen, Ibiten, Erratzun, Aizkunen, jotzen dugula Baztango Gaita, eta Baztango Gaita plazan ja kontinuaki, hori dela 20 urte, eldun urtean. Eta orden, bueno, hori ja pastu dire urte batzuk, eta, ganden urtean, erren genuen, gatentu gule guztan dizerkarekin, eta ja, erlazioa ja ozten hasi dela, eta behar dugu zerbait berri. Ez, orden, erran dugu, disko bat egitea izango zen arrasun. Ez, eta, bueno, diskokin batean, patxik, aipatu zagun pixka bat, liburuan erakidatzi duena, ez, eta ditu zitzaigun kristoin arras polite, historia arras polite, eta erran genuen, dena disko liburu batean jartzea izango zen, galdetxe. Eta hoxe, grabatu ginen diskoa dela urte bat, pasa, eta gero gelditzen zen lana, patxik egin zuena, hemen dago sintesi txiki bat, baina dire berrontapiko horri alde, hizkuntza batean, hemen dago hizkuntzetan, 96, argazkiek eta partitura. Orden, lan guztioi sintetizatu, lan muntara, eta orkesten duguna. Hemen alde batetik, indiare garantzen bezala, daude bi gaita ziklo, gu bat, lehenbizko gaita zikloa jotzen duguna normalean plazetan orain arte, bigarren zikloa beste musika batzuk dira urtiago izan direnak, eta gero Elizondoko jota sartu dugu lehenago Elizondoko rekreo bandak jo izan duena haunditzetan, Patxin Eitek, Javierek eta Jositxo Zantzak bandako partaide ziren, eta beti erran izan dute, hainbeste izan zutela eta gaina Elizondon. Horren, jarri diogu Elizondoko jota, eta gero Amaiurretik ere bildu genuen ez, Javier eta Patxik bildu zuten porosalda bat, Amaiurko porosalda ditu dugu da ezaguna, baina da versio desberdin bat entzun dena Euskal Herrian. Orden hori. Eta gero, beste izanadako zortzikoa, reinatzeko. Beste izanadako bakizuko. Orduan iruditzen zait hori ez, hau da, historia honetan guztietan zuek zaretela nolabait, bueno ez, oraingoz behintzat, soka luze horretan azken korapiloa, azken sigia, ez dakit ez, pixkaten. Ez dakit, bidonetan guztian, aipatu dituzu bi izen patxi, okerez banaiz, bino agian merezi du aipatzea izen eta bizenez zenbait zuen ekarpena eta konpromisoa eta lana, ala gehiago izan da, ez dakit, talde lan bat, nolabait anonimoa edo, eta ez, orain, bintzat fruitua eman duena. Ez dakit zuk nortzuk ipatuko zen dituzke, edo nabalmenduko zen dituzke, pixkoetan baztanen, badaki zaila dela, ez dakit zenbat horri aldeko liburu bat hemen laburbiltzea. Hasiko naiz gero berak segituko du. Bai, agian lotxo batin dezakit. Ez nionten jatzut uste. Baina, gehien bat lan honen oinarria da urtetako investigazioa. Gu izinen sorpi ere sorrezki. Javier Larralde bere hitak eta bildituzte musika handi, dantzak ikasituzte, erakutsituzte, persona garrantzitsuak izan dire erran bezala eiztean Jose Tiretxea, Erratzorra eta Antonio Elizalde, baita ere Maurizio Elizalde, berak ere agitagnatik ikasi eta erakusten zuen, eta Javier Larraldera bai,
eta Javier Larraldek testigo do, bere semiakin iritzen elkarrekin, eta gero, bere semiak guri erakutsi dugu, eta ezak izaten dugu, gure senalabi eta ondoreko erakusteko lana, intentzioa, eta hortakede hemen dago lan hau ez, betiko horro ginde. Zerbait erantzin nahi duzu patxi ez? Zerbait erantzin nahi duzu ez? Entzuteko dauden piezetan, baztango gaita ipatu dugu, bertizarrenako zortzikoa ere, okeraz panaiz, ez dakit zer da gehien nabarmenduko zenuketena ez? Entzuteko, diskoare bada, liburua ez? Hor da, zer da grabatu duzuena, zergatik pieza horiek eta desbertze batzuk? Ze osotasun eman nahi diozuen? Josebak erranen luke, bertizarreneko zortzikoa, dela pieza politena eta garrantzitsuena. Horretz zaudete ados, horretz zaudete ados edo? Bueno, politena agian bai. Eta zerretina politena? Doinu polite da eta badu sarrera bat, gero haitiko duzu mundiala. Bertizarrako delako? Ez, bueno, nik permititzen badi duzue, jak eta pinta berriz aipatzen izaten, nik erran barru nire liburu bazitzen egingo dut ez. Bertizarrako zortzikoa, esplikatuko dut, bere gunean Joan Laion eskutik, ez dakit baina arte aipatu dugun, baina Joan Laio kultur elkarteko kidea gara mendenok, eta honen gibelean ere bai kultur talde hori dago, beraiek bere ezkinuke hau aurrera eraman izango. Eta 2005-2006 garren urtean hasi ginen, nunta patxi zirikatze abila zen orduan ere, eta dantza luze bat zagon, dantza luzea, edo hemen soka dantza deitzen diozun hori, bere gunean ikuste 80. hamarkadan bazen hor Super 8-kin edo grabatutako bideo bat saiatu ziren aurti zen, dantza hori biltzen, gero 80. hamarkadan ere baitago bertze bideo bat zubietan, eta nonbait ohartzen ginen, estrukturalki eta saiakera hona zen, guri balioko ez zitzaigun, baina baziren hutsune batzuk. Eta hemen dut Miguel Makuso, itungo txistularia zena, eta gu bagenekin horrekin eta beren gana joan, eskatu beren artean nonbait lotu genezakeen hori, eta gehiegi luzatu gabe, bereskurapen bat egin zen Legasan 2005 garren urtean. Eta hori hor geratu zen, urte batzuk plazara atera genuen bestaz besta, baita bertizarrena egunean orduan egiten genuen, bertizarrena eguna, zoritxarrez hori ere angeratu zen, oain ja ez da egiten, baina ibilita buelta hori hortzagon, eta proiektu honetan, proiektu honen ardatza gaita dantza da. Baina, gaita dantzatik bagenuen ere gauz gehiago, eta ere bai hor dago Elizondoko jota, eta leheno aipatu dut Torrusalda, horiek espero dut, ok bastandarrak izanik, esplikatuko duten gero, nik bertizarrenako dantza luziako zortzikoa. Hor, sarreran, mutilak egiten zuten dantza bat, zortziko dantza bat. Eta melodia hori, polita zela eta, erran genuen ez, zergatik ez dugu eskatzen musiko bateri pixka bat gaitarako prestatu, eta goatzen sartzera hau diskoan. Eta egia erran, geratu da, nola geratu da? Arrazongi. Mundiala. Eta hor dago, kolofoi gisa, eta entzungo duzu, gero gainera nik uste pieza hori joko dugun, ez? Ez dakit. Hoxe. Zerri bastandarra zerbait jaten nahi duten du, ez? Doia isilik. Niri bitxi... Ez, berretu. Ez, agian igual, Elizondoko jota, eta hori esplikatu. Esplikatu dago? Niri bintzat horrela, kanpotik eta musikaria ez naizenez, bereziki itxi egiten zait, horrelako dantzetan gizartea bera erakusteko eta agertzeko dagoen bintzat hori ez, zeharkako bide hori ez, bikotika dantzatzen den, nork zabaltzen duen dantza, mutikoa den doneska den, painuru batekin ala eskutik lotuta dauden. Claro, folkloreak hortaz guztiaz ere hausnartzeko bidea ematen du, ez? Orduan, biltzen denean,
zein da musikariak hartzen duen tokia, oraingo lurra ala iraganeko lurra? Ez dakit azaltzen dudan galdera. Erran nahi dut, gaita dantzak adibidez, aipatu dugu, Elizaren itzala zein zen, onaino baimenduko dugu, eta dantza horrela agertu dadin, ez gehiago. Oda, pixkaten hori ez, baltsa, horrelako, hori guztia orain berreskuratuta, garai hartako gizartean gaude ez, baina gaurko lurretik nola begiratzen zaio ari. Ez dakit horren hausnarketa zuek ere izaten duzuen, ez? Pixkatan plazaz plaza, horriz herri ibiltzen zaretenean. Bai, gaita dantza, gerra itzinean ja egiten zen, gerra ondotik, badakigu frankismoakin berriz hasi ziren dantza lotuen kontra indar gehiagokin, baina ja 50 hamarkada ziren eta gaztiak ez zauden gauza horietako. Ja aguantatzeko gehiago, eta jendea ja dantzatzen zuen dantza lotue, eta herriko apezak ertzen zuena, kasuik ezin. Eta hau gertatu da Euskal Herri guztien, garaia haietako gaztetasunek borrokatu dute beren herriko agintarien eta bezen kontra. Dantza lotuen, baina dantza lotuen alde, baina dantza lotuen alde izan zuen bere krisis torri zitzaion. Gero hasi ziren diskotekak eta mundu hoia nolabait ere akitu zen. Eta gaita dantza ere, frankismoakin ez zuen problemik sortarazten, dantza inoxente zen, moralitatin dago inongo problemik ez, gaita zuen problemik izan 50 hamarkadan eta 50 hamarkadan, baina 60 hamarkadan ja bai, ja hasten da desagertzen, hasten da desarrollismoa, eta desarrollismoakin ja usten dugu dantza, herriko dantza alde batera, eta hasten gara dantza atxetan egiten. Bada, hor kambio bat. Orduen, orai gaita, dantza folkloriko bat, herriko dantza bat, nahi dugule divertitzeko gise. Ez du ja funtzionan, balsa intidoto giseko funtzioa betetzen, ez da biribilketa ere, biribilketa ez dire, adibidez, zikloa bihurtz, erran gaita desagertzen da 62 urte inguruen, eta gero ja folklorismo mundu horten eta frankoia akitzen aizelaik berriz berreskuratu zen. Eta berreskuratze hortan, gaita dantza egin zen zikloa. Hau da, suite edo ziklo bat egiten zen sarrera, gaita dantza, eta ondotik hautsi gabe dantza, edo fandangoa, jota fandangoa, porrusalda, bilerrotan, eta biribilketa. Eta dantza hori, gaita dantza, bizi izan zen dantza talde batean barnean. Dantza talde horrek atratzen zen kanpora, baina herrien berean, herriko bestetan, arizkunen, ez zen dantza egiten. Osea, dantza folklorika talde batekoa egiten zena. Eta hori piteka egin duen, dantza talde bat kanpoan egiteko, eta gero inor ez du dantzatzen baztanen poso gertatu izan da. Eta nola egiteko berriz herriratu dugu dantza bai, ez? Eta ja, ez du... Ez nik, mai gaineratuko nun, dantza hau bizirik dagoen edo ez, ez? Herrietan, biztan da, herri batzutan, urtero bestetan, jotzen dugu, baina gure helburuetako bat proiektu honetan da uneri bidea ematea eta jarraipen bat ematea. Galdera balin bazen, baina gaur egun diskotekak eta holako ostatuetan ja musika alterna, gaur egun dagoen hori, eta bi hauek uztartzen aldiren, nik garbi errango nuke baietz. Uztartzen aldire eta gainera behar du, ez? Eta errandu dudan bezala gure helburuetako bat, hau aurrera eramatea da, eta garrantzitsuena da dantzatzea. Gu gizarte garen honetan, gizarte heldua garen honetan, eredu bezala jokatu beharko genuke, gure gibeletik heldu diren bertze guzti haueri, ez? Eta nik errango nuke, gu dantzatzen dugun bitartean, eredu hori hor egongo dela, eta bigiletik heldu diren hauek, jarraipenare emango diotela. Ados.
Nori dago zuzenduta orduan disko liburu hau? Hau da, gizarteari edozeini dago zuzenduta, hala folkloreaz zale sutsua den horri. Nik erango nuke bideratu dagoela publiko guztiari. Baita, baztango mugak hautsi eta haratago. Erran nahi dut, kasu honetan, aurten, eman da berako dantza talde lagunak, egia da, hau ez dator proiektu honen arira, baina egia da, bai sortu genitula gaita eskola batzuk eta horien artean beran daukagu bat, eta aurten eman da, jola jo bezala egon ginen gaita dantza hau erakusten, beran, eta aurtengoan herriko besteen egitarauan txertatu dute. Eta baizu, oso pozgarria, eta errango nuke ere bai, hau eskuartean hartzen duen horrek, nik uste gai izango zen, Iruñakoa, Bilbokoa, edo baita, errango nuke, Madrilekoak, gai izaten direla dantza hau ateratzeko. Dantza erresa da, badire dantza, adibidez, gaineratuko dut ere, larrain dantza. Larrain dantza koreografia konplexua da. Jendiri pila bat gustatzen zaie eta hori ere jotzen dugu. Normalean, gaita dantza ondotikan, plazatan, larrain dantzara jotzen da. Baina errango nuke, gaita dantzak baduela herri artean dantzatzeko errestasun gehiago, dantza erresa da, gozagarria da, eta horrela den horretan, iruditzen zait, bidea badula. Ongi, hitz ongi. Iruditzen baldin bazaizue, norbaitek zerbait galdetu nahi baldin badu, oraingo aukera. Izaten pentsatu eta lotxa gain ditu, eta norbaitek eskua luzatzen baldin badu, norbaitek zerbait galdetu nahi baldin badu. Bertzelaia bukatzen joanen gera, zen ikuste horrelako disko liburu batean ere, aukera paregabea dela ere, haiek iragarri duten hori entzuteko, eta entxegutan hemen ginela, nik zerbait entzun dut, eta izugarri pieza ederra egin zait belarritara bintzat. Zagin norbaitek zerbait galdetu nahi duen edo ez, bitartean, pentsatu bitartean niko gogoratuko dizuet, okerrezpanei 15 eurotan, saltzen duzuela diskoa eta liburua. Inork ez du galderarik egin nahi, nik jarraituko pixkaten nire rolloarekin, zeren baimena eskatuta, bai aipatuko dut liburuaren edo diskoaren azala, Ana Ibañez Elosuak egin duela, eta nire bikote laguna denez. Aipatuko dut, ez baita edo nabarmenduko dut. Ze bai ematen diola gainera horrelako ukitu kakotxen artean erran dut, modernoa, edo ez. Ze folklorea zere ari garenean, folkloreak ere badu ez, estetika jakin bat. Eta batzutan ere gaitak beratu zituen bezala, estetikoki ere bide berriak urratzea, baita ere politia izaten da ez. Ados zaudeten ala ez. Ados. Ez du inork jauz galdetu nahi edo... Iduitzen baldin bazaizue, ja bukatzen joanen gera, agian patxinik zerbait ezuk galdetu eta zuk gogo bizila bazinun errateko, berdin zuri Mikel, berdin zuri Joseba, ez? Eskerrak eman gabe lagundu dute muzi izuak ditu nahi, beste nahi. Gauta. Gara jendan ditzen da. Proiektu honten parte hartu du jendan ditzen. Batzuk ekonomikoki, beste mandute bere jakintza eta nizerdiek, ez? Orduen, azteko diruz lagundu dutenak, erran duten Nafarroko Gobernuak, baina bazte modelak ere lagundu du, hortan. Eta gero baditugu lagun kuadrilla bat, 20 bat, mezenazgo bidez, bere aportazioa egin dutela lan honetan. Hortaz aparte, hemen ikustu dut Pascual Rekalde hor dagoela, itzultzaile lan egin du. Izerdiaran eta bera presa zen lan honetan parte hartzeko, eta eskerrak ematen dizugu, zuzenean eskerrilen. Kriston lan egin du, eta gainera hor desartzen eta momentue, Kriston gozala izan da berekin lan egitea. Konpreitzen pixka zer. Gero, jende gehiago, Nafarroko dantzari biltzarra dudi gabe, gestioan afera guzti eraman dute eta Kriston lan egin dute. Eta gero, liburuan ipatzen ditugu gehiago, Jola Jo Kultura Elkartekoa, bazten
horiek kriston laguntza eman digute, bai jakintza aldetik eta gero soporte guri ematen. Eta ez pelur gaiteroak, gu hemen orain dela 20 piko urte hasi ginen ikasten Tomas Diaz Peñaloa, txinokin, eta berak egin eman dagute kriston laguntza urte guzti hauetan. Proiektu honetan prezizki igualez, baina bai urte guzti hauetan eta gu gaitero bezala bereekin handitu gara edo hazi gara ez, edo ezi, eta horre, hori eskerrak, eta ezakit norbait gehiago, gero bastango gaita eskola... Bai, maketatzailea, Ana Gozalo, izan du dela, arek maketatzaile lanak egin ditu. Eta gure bikotik, inguruko nahi, komentatzea. Bai, gure bikoteak, aurrek amak, batuz ere, inguruan. Eta hoxe, eta bezaletik hartzen du gabe, karo, gaude musikariak, ostras, hartzen du gabe musikariak. Errege bela dago, akordionista, kriston akordionista dekaina, eta persona bezala bilago. Ander ere, bastango gaiteriak taldetik, aspalditik dago, ez lehenbitzitik, baina bera ere parte hartu du diskoan, eta balakin, nahiz Goñi, gure etorkizuna, Oraina eta etorkizuna? Orain eta etorkizuna, bai. Eta gero, disko honetan parte hartu dute musikari gehiago, Jesus Soria, tubakin, gero Claudia Osés, Bibolino Belea, Kriston Bibolino Leona gainera, zuzendaritza musikala eraman du Iban Carmona, iruñeko gaitari bada, musikaria, Kriston musikaria, eta, erran ere grabatu dugula Erbiti estudioan, Iruñan, Josu Erbitikin, eta, musikaria, txistu ediltzen du patxik diskoan, guri gaitak, eta, nik uste, eta enaitzek ere bomba jo zen, atabala de bomba, eta nik uste denak eranak, eta bakarren batek gelditu horrena horti baina, eta duzala, eta Mituko egin bere trago batera horti. Nik ere aipatuko neko nuke, segurazki nabaitu izango da gure abilezia ez dela hola egin den zinean solastea. Baina, hemen liburutegian egitearen zergatia, Mikel, atzendu zaigula, oain dela ja 20 urte, hau etzen liburutegia, hau nola ditzen zaion orduan? Abastoseko plaza edo. Eta, hemen etozen ginen Mikel eta biek, ensaiatu behar ginula eta hor zaten zinolako lehio batzuk, eta gote ginen Jota Fuego. Eta anedota gisa, errango nuke, Menantxi Ruiz da? Maria Luisa Goñi, eta, hemen parean Ilargi Ostatua, Intza, izan joiek, sufritu ziten gure lehendabiziko pausuak, hemen ikita guak agitzen ginelik, eta anedota gisa kontatuko dut, izan joak behin pazientzia zabala eta luzea zaukan, baina hor atera zen kanpora eta ensaioa behin bukatu, pieza bukatu genuenean, galdetu zigula, aizue, eta noiz bukatu behar duzue. Eta gaitzen zegoen, interesgarria, hemen liburutegian egitea, zeko lehendabiziko pausuak hemen eman gintun. Hori, nik uste atzen du barinen eta hortxe uzten dut. Eta ja. Orai nik uste egok izango zen piezatxo bai jotzea. Eta, hemen eskerrik asko dela ditotzegatik. Segundo bat, bai, zer emanun, Bertizarnako 8 joko dugu, ze kasualidadea. Eta gero bai, aipatu nahiko luke, eskerrak ere bai Danileri eman, Danilek ere bere laguntza egin du, bira, hemen ezkerrian dago eta utzi bar genuen alde batera, ala zaude, baina hemen. Eta hor gibelean badagolako poesiatxo bat, eta hau berak idatzi zuen, eskatu genion zerbait egiten zuen, eta irakurralditxo bat emango bazen nioke, eskertuko genuke. Eta honekin ja bukaera egingo dugu, eta piezatxoa joko dugu. Ederra izan da Joseba kontatu duen zera ez, bitxikeria hemen ensaiatzen zinutela hori guztia, orduan patxik badu, hau dokumentatzeko bat, nozbait, liburua bigarren partea baldin badu, bitxikeria hori hor geldituko da. Eta orduan, iduitzen baldin bazaizue, prestatu daitezela denak, eta nik bitartean, ez da poesia, ez, 10 bat lerro dira. Bina,
batek gustura entzuten ditu horrelakoak, ez? Jendearen gogorako plazara da eman dantza oro, doinuz jantzita eta zangoen ausporako. Soinularien eztarritik urteen poderioz gorpuztu da gurean baztango da gaita, haizeen zirimoletan eta lurraren beraren igurtzietan korapilatua. Dantzarien plazeretik aireza aire. Hartara disko liburu honen aitzakian, arrazoi berriak ditugu aurrerantzean dantzan jarraitzeko. Eta urratzeko arront, azken buruan, Espartinen zolak.